Hitza zurea da, Juan Carlos Izagirre, Donostiako alkatea, aurrera. Bueno, atxalde hon, eskarrik asko, torritakuei. Igual, hasi beharko nuke hor bukaeran atean diapositiba batekin. Zer pentsatuko teun ibaiak, Urumeak guri buruz, eta seguru una galetu eskeo iritzi osona eluke ukiko, hainbat urte pasa eta gero, ba, indianak, ba, seguru una bere gustoko estialako beti izan. Egia da geho, ez dakitela, ba, gaia oso tekniko aldea jungo dan, baina nik, ba, bueno, pixkat, balkate bezala eta esplikatuko dut, ba, bueno, ba, ze nola biztenen izen Urumearen, ba, ferrau, ez? Egia da, alkate txat hartzen desu nian, nire kasuan bentsat, hartu behar dituzula, ba, gaiak dauden bezala, gaia asko eta asko izaten dira, aurretik egindakoak, ba, bueno, segun zein duten, ba, hobeto okertxezio hartzituzu gauzak, noski, uneako eta txarreako, hola izaten da, eta kasu honetan ere, geho esango ditudan gauza batzu, bat zer ikusi ja badute honekin. Esan bakarrik, alkatetza hartu aurretik ere, gure, bueno, zer nolako iria nahi genuen, eta zaten genuen nian, eta, bueno, kampaina elektoralean, eta dana, bai, idea orokor batzu markatzen genitula. Eta Urumeakin goatzen naiz, estabiatzen genula, ba, bueno, Urumeari beste protagonismo bat eman behar zitzaiola, eta horrekin lotuta, anedota bat, 2011an, 2016aren proiektuaren barrun, egin zan lehiaketa bat, ba, bueno, iria nola suspertu eta uta beste, eta irabazizuna izan zen, ideia bat oso polita, oso gustoko izan genuen, eta gaina geho be garantzia eman diogu. Eta zan, Donostia beti ikusten deu, ba, lurretik kontxa aldea, nola baite, eta estampo bidau kaudanok, baina zen nolako ikuspegia guiko luken Donostia, ba, itxasotik ikusita, eta pixka goroxeago, barrukaldea. Eta hor kontuatzen zea, ibaiak ze garantzi jartzen duen, zazken finan da, ardatz bat irian, eta igual urte askotan galdu duna, ba, ikusten genuen aukera bat ere errekupatzeko hainbat gauza. Eta hiru gauzare esaten genituen orokorrian Donostiari begira, eta nik uste lurraren tratamentuari begira, eta kritika bat egite genuen, honik ezenekin alkatetza hartu behar genuen nik ere, bata zan, irigintzaren hasiera desorekatuak askotan eman diala, ba, iri askoetan, eta hoi nola baite, ba, konpondu inbertzala. Bestetik, ibaia zeuden lekutan, ba, askotan, garapen urbanistikoa izateziala, ba, bizkarremanez ibaiari, eta hoi errore bat izan dela. Hor ikusi deu, aiton bat esanez, bueno, nola baite, ba, garai batian, o, gure aurrekoak ze esaten zuten, ba, jakinduriaren iturri badala, eta askotan ikustet astutzen zaigula gure aurrekoek agian ez dituztela olako astakeiak egiten, oraindela igual euro urte arte edo, eta errespetua ziotela ibaiari, eta guk askotan pentsatu dezakegu, ba, galdu indiogula azkeneko urte hauetan. Eta hirugarren gauza bat askotan aipatzen genuna, nola tratamentu eman Donostia orokorrian zan, ba, nekazal lur honenak ere, ba, galtzen aiziala eta nekazal lurrari ez zitzaiola, ba, errespetoz tratatzen. Leku, beste leku batzutan ere bai, baina nik uste dano dakigula eta, bueno, baserri munduan dabiltzanak, ba, martuten ere bi aldeak, ba, beti izan duia oso aberatzak alde hortatik, eta nik uste urtetan eta urtetan, ba, horri zitzaiola garantzirik eman, eta baserria orokorrian eta kasu honetan ere, ba, pixka baztertua izan dela. Leku inundableak, eta denak atakoia geho. Auzo ingenun 2011an buelta bat, jira bat, eta hor Txomin eta Martutuenea junginan nian, kontuatu ginen, beraien lentasun guztia zala uholdeak ebitatzea. Nola baite, ikaraz bizitze ziala, ba, pentsatuz, ebil jaskuitezu nian, bai hemen, edo urak ekartzezun ebilengatik, edo urengatik, ba, riskoa zehola, ba, bere etxea inundatzeko, bere lokalak inundatzeko, eta horren beldur biziziala, eta behar nahi zutela horri soluzioa eman. Eta gaina ja, urratze ziguten, urte batzu lehenago lan bat eintzala, plan de actuación del Urumea ditzen zana, desarroiatu etzana, baina baseola zehose redaktatuta. Ni guatzen ez ja ordun esan genula, gobernu bezala hartzen genula, hori lentasun bezala, plan hori hartuko genula, maigainan jarriko genula, eta aztertuko genula. Handi denbora gutxia, ama bostun eta ustet, azaroan, 2011an, uholdeak oso importantea izan zian, hemen zaudetenak zeuna danok goatuko diuzue, eta ara junda, bi kompromiso hartu genitun, eta gero hirugarren bat aneaitu diogu, ba, geostik. Bat asan, horrelakoetan, ba, larrialdi plan bat zehon, eta hau hobetzeko zein behartzan, eta hori landugu genun. Bigarren asan,
plan de actuación de Urumea hori martxan jartzea benetako soluzioa emateko, behin betikoa. Eta hirugarren bat geho azaldu zana zan garbiketaren asuntoa. Geho igual aipatukoet denbora balimakat. Larrialdien oso azkar izango etere, azken finean beldur zeuden, eta beldur zeuden, ba, ikuste zutelako, geho eta maizago, horrezaten zan bezala, inundatzen zala bere auzoak inundatzen ziela, eta larrialdi plana ba, be gabezia zituela. Auzotarrekin egin genun revizio bat horrena, eta auzotarrekin badoztu genun plan berri bat. Hobeto zio funtzionatzen duna gure ustez, pentsatzen dugu konpartitu da diagnostiko hau, eta bueno, uste torra asko hauz asko irasi bidala, eta beste nartea, mani uste gardentasuna eta auzotarrak bertan egotea. Eozein krisi maila dagonian, arriskoa dagonian, auzotarrak bertan egotea, eta egutzako ba, uste oso importanti izan dela, eta bere intzako ere bai. Hoi alde bat utzita, plana. Plana famosua eta zaktua ziluak planteatzen nahi dia Urumearen inguruan. Horrezan, gutzako lentasuna zala hor aktuazioa egitea, uholdeak ebitatzeko, egila da, baina ziratik esan genuen plan hori eta genuen hoi egokitu behartzala, hobetu inbehartzala, bakondutan hartuta, aldaketa batzuk izan ziala inguru horretan, ba, plan general berria bat zegoen, hor zeuden infrastruktura berria asko, inkluso tren de alta velocidad nola sartuko zan ez genekin zafektzio izango zitun, eta hoianak egokitu inbehartziala, guain, sortzi urte lehen nuo redaktatutako plan horri, eta hoi bai gobernu bezala esan genula, hau da, irian, ez, Urumeai begira, iriei begira gure lehentasuna bai ala bai. Azpigiturak etlantzakuan, inbertsioak itakuan, gure lehentasuna izangoa, aktuazioak egitea, uolde horiek ebitatzeko. Atatze deu plan hori, eta iten deu, ba, bueno, lan bat nahiko komplikatua, oain emendanak ikusita errexe ematen du, baina zan, instituzioa zer ikusioa duten guztik deitu batzorde bat behar beharrezkoa zala, instituzio behar zalako instituzio artekoa. Eta hor, konprometuta zeuden, hiru herri, ba, Donostia, Lasarte eta Martutene, diputazioa, Eusko Jaurlaritza Ura Agentzia, Madril ere bai, Kostas departamentua edo, Añarbe, Geografika del Norte, eta auzoa. Auzokoak ere, auzotarrak ere nahi genuen bertan egotea, ze azken finean beti pentsatu dugu, bertan balima daude auzotarrek, segurun aportatzen dutena oso interesanti izangoa, eta askotan beste leku batzutaik etortzen dian aportazio interesanteagoak inkluso zati. Ibaia ze pentsatzen duen guri buruz, ez dakiu, baina auzotarra ze pentsatzen duten zein egin dugunari buruz, hoi bai jasotzen dugula behin eta berriz, eta horreotia, utzitzen egun oso importantia, bere aportazioak egiteko eta baitare jakiteko beraiek zertan eginean, zergatik erabakitzen aizian, erabakitzen aizianak. Eta instituzio arteko batzordoi osatuta geho, ba, bueno, egila da, ja, bilera batzuk izan ditugu dexente, orokorren zaiteke plan hori aurrera dijoala, plan horrek, geho, detaile gehiago izango ja pentsatzen maila honetan, aktuazio asko ditu, leku batzutan ibaia zabaldu iten da, beste batzutan oztopoak izan daitezkenak zubilak eta aldatu iten dira, beste batzutan egila da iten dira defentsa batzuk, bueno, daude aktuazio ezberdinak. Hoien artean dago beste aktuazio bat, igual ez dator gaurko gaiakin bat, baina da auzo berri bat jaioaztia, eta da txomin berri bat, oso importantea gutzako, ze hoi izan da igual zigortunetakoa auzoa Donostian eguldeen ondorioz azkeneko urte hauetan, eta hoi lortzen genuen martxan jartzia, eta hoi egila da hartu genituen konpromiso batzuk, askotan bilateralak zian, beste batzu zian danok artian hartu beharrekuak, eta asko zian bakuitzak beha administrazioan hartu beharrekuak. Ba, gure kasuan, ba, lurrak jarri hartzian igual a dispozizion ba, beste administrazioan lantzeko landu beharrekuak, aktuazio batzu guria zian osotasunean eta presupuestatu inbertzian, beste batzu konpartitua zian gastuak eta adostu inbertzian ze konpartitu, eta ni uste, aktuazio illa danak, igual militarrenak enduta, ba, badutela ja, epe bat eta kronograma bat aurre aiteko, egia aktuazioek bedenbora behar dutela, askotan osokoek ba, premila dute, eta logikoa guztiz, eta gaina presionatu behar dute bere lan hori da, baina nolaite kronograma bat eina dago aktuazio, ni uste denena, kenduta, martu, bukatzen bueno, vale, ba, bukatzeko, esan, tarte horietan egila dela, aportazio gehiago iristen diela, etortzen diela, ba, bueno, Aritzalde eta beste movimentu ekologistak, proposamen ezberdinekin, jartzen dia mai gainean,
aportazio horietako batzuk inkorporatzen dira modu batea edo bestea, beste batzuk ez, gehiatako ja hemen seguruna, baina guk garbi esan, beti eukideula garbi, lentasuna izango dala, eta lentasuna horretan, bizitza ematia urumeari, lehen esan dudan bezala bai, eintein dian aktuazioak begira eta aprobetsatu ematen digun aukera ibaiak bai, baina desde luego uholdeak ebitatu eta han bizi dian herritarrek ba, lasai bizi aitezen, izan behar du, oda, gure helburu nagusia, ez da itazkola zuzatu nahi zen, batzatu, geho izango dugu aukera noski. Aukera gongo da bai, gero itziteko, Juan Carlos Izagirre eskerrik asko. Guazen diputaziora, Gipuzkoako foru aldun dira, Andoni da Silva, ba, ingurumeneko eta lurralde antolaketako departamentuko teknikaria, itza, daukaz. Iasker, Guillermo, Iasker, Juan Carlos, Iasker, maikide guztioi, eta Iasker zui etortzeagatik noski. Bueno, esan desunez, teknikaria naiz, beraz, behar bada nire aurkezpena nahiko teknikoa izango da, noski. Horretarako ekarri ditut diapositiba batzuk, eta saiatuko naiz alik eta ondoen azaltzen. Bueno, lehendabizi esan, gure departamentuan duela iaia 30 urte, ba, sortu zula aforoetako plana, aforoetako plana. Eta plan horretan, ba, nahi genuen jarri iaia ibai guztietan ba, neurtzeko neurgailuak, urumeari neurtzeko neurgailuak, aforalekuak hain zuzen ere. Eta, noski, urumean ba, zerbait aforaleku daude. Orduan, uholdeak guk ezin dugu ebitatu, eta hori nabarmena da. Baina, egin dezakeguna da, aldez aurretik jakin zenbat pasatzen ari den ibaietik, ez? Horretarako ditugu aforalekuak. Gipuzkoako aforalekuetako zarea hor dago, hor goian, 25 aforaleku ditugu, eta Urumeako arroan bi. Oso ezagunak dira gaur egun, Ainarbekoa, urtegitik gora dagona, eta Ereinozun. Eta hemen ezkerrean ikusiko dituzue ba, toki batzuen azalera. Adibidez, Ainarbekoa 48 kilometro kuadrokoa da, Ainarbe urtegia bera 65 ditu, aforalekuan 218 eta Rubi Hernaniko Urbizelaian ba hor ikusten zue. Bueno, honekin zer adierazten hau honek zer adierazten digu ba zenbat eta azalera handiago arrisku uholden arriskua izateko gehiago noski. Eta urma emariak ezagutzeko aforalekuak erabiltzen ditugu. Hemen dago aforaleku baten eskema, ikusten dezue, ba, kasu honetan kanal, zentraleko kanal bat ere badago. Ta jakiteko baliabide.
beste erakundei abisatzen dugu. Andan, ya bukatzen, bueno, lasai, sí, oso no. Ba, eskerrik asko, Andoni da Silva. Orain, Añarbe urakeko komunikazio arduradunak izango dugu hitza, Iban Zubeldiak, ba, nahi zunean. Eskerrik asko. Bueno, ni saiatuko naiz labur balbur esplikatzen, Añarbeko urtegia nolakoa den, zer egiten duen, eta azkeneko urteotan dauden berrikuntzak uholdeak ekiditzeko egiten diren bueno, ba, erabakiak eta nola hartzen diren, eta bar. Lehenengo gauza, bueno, esplikatu behar da, Añarbeko urtegian nun dagoen, Andonik esan duen bezala, bueno, Nafarro eta Gipuzko artean dagoen urtegia da, berez, Añarbe ibaiak bi hauek egiten ditu muga egiten du, eta importantena, eta nik uste argitu beharko duena, nek da, seguraski, hemen da zaudeten guztiak badakizuten, Añarbeko uharka edo presa ez dago Urumean gainean, baizik eta Añarbe ibaian dago, eta berez uharkak edo presak ebitatu edo kudeatu dezaken kopurua izango litzateke Urumea arroko 123a gehienez. Hori da, nik uste dut bisitak egin ditugunean, batzuk oraindik, bueno, ba, uste zuten bere zuharka edo presa Urumean zegoela, eta Urumeatik zetozten emari guztiak kontrolatu zitezkeela. Baina ez da. Esplikazio labur bat, 1977an jarri zen martxan, naiz eta 71 garren urtetik obratan zegoen, eta, bueno, ba, 37 milio metro kubiko sartzen dira, eta duela gutxi konfederazioak onartu dituen ustiapen arau berrien ondoren, bueno, ba, 41 milioi metro kubikotara igo daiteke hor dauden uateak edo konpuertak erabiliz gero. Bueno, Andonik ere ondo azaldu duenez, ba, hor erabaki zuenak presa edo barka jartzea, ba, erabaki hona hartu zuen, segurazki, zeatik hor inguruan, euri gehien edo gehientsu egiten duen lekua da. Eta berez, bueno, ba, alde hortatik, hornikuntza aldetik eta ura emateko lekua aproposa dela, esatzen dugu. Badirudi artikutzan pixkat euri gehiago egiten duela bataz beste, baina bueno, Añarben ere ez atzean gelditzen. Hor, bueno, konparazio txiki bat ikusteko, batez ere Euskadiko bataz besteko 1200 litro metroko errakutuko da. Donostian 1580 eta Añarben, naiz eta 10-12 kilometro egon zuzenean behintzat hartzen badituzu neurriak, ba, 125 gehiago egiten du Añarben, botatzen ditu. Eta egia ere gero, artikutzan erortzen diren, botatzen diren ur guztiak, azkenean Añarbera iristen direla. Berez, bueno, ba, penintxula osoan euri gehien egiten duen lekua da. Beraz, uholdeak kudeatzeko ere, ba, gero kontutan hartuz oso harro motxa eta aldapatsua dela ikusita, ba, ez da erreixa horre uholdeak kudeatzea. Zer da, nolakoa da presa? Bueno, presa uharkat ditu hiru bao edo hiru konpuerta, igo daitezkenak, orain bai, eta duela gutxi ezin ziren igo, bere garaia 1982an, Touseko presan gertatutako istripu larriaren ondorioz, bueno, ba, ezin zerelako erabili.
Dena den, Andonik aurreratu duen bezala, bere garaian ondo esan genuen ez eta, 2011an ere, bueno, ba, haiek naiz eta arau administratiboak ez bete, erabili ziren eta hor daude argazkiak. Gero berez, azpitik edo desagoe, beiko desagoeak ere baditu, eta bueno, hainbat metroko kubiko desenbasatu daitezke. Eta nola kudeatzen dugu, nola egiten da kudeak eta presaren kudeak, eta bueno, bat betere, bi aldetara begiratzen dugu. Esaten dugu, bi begi ditugula eta begi bakoitza alde batera begira digola. Begi bat dago beti, uharkaren edo presaren segurtasunaren aldekoa. Eta bestea nola ez, bueno, ba, Ereñozuko urumeren maila Ereñozun nola dagoen. Beti hori kontutan hartuta, erabakiak hartzen dira. Eta azken aldean, bueno, ba, lasaitasun gizkate handiago daukagu, batez ere, neurri berri batzuen gatik. Alde batetik, duela ja urte terdi, bueno, ba, borondatezko babesgarri preventiboa edo hartuta eukitzeko erabaki hartu zen, eta horrek esan nahi du, presa edo urtegia ez dela inoiz ehuneko ehunean egongo. Horrek ere, erabaki horri hartzeak, lagundu du batez ere, duela azkeneko 18 urtetan, ur kontsumoa Añarbeko mankomunitatean 42% jaitsi delako. Eta horrek esan nahi du, ba, gutxi gora bera azkeneko 18 urte hauetan, ba, Donostia eta Errenteria, mankomunitateko bi herri nagusienak, berez, desagertu baliz bezala izango litzateke. Hauek kontsumitzen duten guztia azkeneko 18 urteetan desagertu baliz bezala. Jitxiera hori ez da jendeak gutxiago kontsumetzen duelako, batez ere, bueno, ba, urre sareak ere asko hobetu direlako, eta fugak edo bueno, asko hobetu direlako. Horrek utzi du, babesgarri, borondatzko babesgarri preventibo hau, eukitzea. Eta gero, lehenu azaldu duten bezala, konfederazioak onartu zuen duela hilabete bat, gutxi gora bera, bueno, ba, ustiapen arau berriak onartu zituen, eta ondorioz, hor zeuden, lehenu azaldu ditudan, uate horiek erabili daitezke, eta berez, urtegiaren maila, eguneko 10%-ean igo daiteke, momentuz jakin batean, batez ere, bueno, ba, euritea datoztenean, eta arriskua dagoenean. Horri gehitzen badiogu, larrialdi euskalmetek, abisu horiak, gutxienez uneko 24 orduko aurrerapenarekin egiten dituela, bueno, ba, lehen esandako desago hien bitartez, 24 ordutan ia 5.000.000 metro kubiko ustu daiteke presago. Beraz, erabaki guztiak hartuta, esan daiteke, bataz beste gutxienez, 10.000.000-ko resguardo edo babaizgarria daukagula uholdei aurre egiteko. Konparatu zori adibidez, lehen azaldu den, eta bine eta berriro, esaten dugun 2011ko azaroko uholdeik konparatuz, bueno, ba, bere garaianan 9.000.000 metro kubiko jaso ziren presan, eta bueno, ba, nik uste dut hauekin presari dagokien ez behintzat, bueno, ba, hobetu dela eta uholde arriskoa jaitsiko dela. Baina naiz eta argi dagoen, garaiantan egun hartan ere, naiz eta presak urik ez bota, bueno, ba, uholdeak izugarriak izan zirela. Baina kasu honetan eri dagokit behintzat presari buruz hitz egitea. Hau da pixkat eskema bat aurreko guztia esaten duena, eta ahora saltzen dira kolore ezberdinetan, nor arte edo zein zen maila arte igo daiteke. Bueno, ez dakita ondo saltzen duen edo ez. Hau izango litzateke berez urtegia uneko egunean, hau da ustiapen berri, aro berrien ondoren noraino igo daitezkeen, hau izango litzateke borondatezko babesgarria edo resguardoa, eta hau 24 orduan jaitsi daitekeena. Bueno, orduan hauek dira maila ezberdinak, eta hau izango litzateke 2011an iritsi zen maila, baino askoz goragotik hasita. Konparatuz orain daukagun babesgarriarekin, bueno, ba, handiagoa izango litzateke. Bueno, hau da izango litzateke egoera normala presarena. Eta, bueno, eskema txiki bat ikusita, no, zer egiten den, ura maila batera iristen denean. Uateak iristen dira, eta behin, uate urtegia edo ur maila ere nozun jaitsi denean, ba, nola ez, berriro ere urtegia, bueno, ba, ustuz joan behar da.
Eta horrez aparte, bai, segundutxo bat, ematen dugu berehalako informazioa auzo elkartei, eta nola ez, bueno, ba, orain dela urte hilabete bat ere, zuzeneko irudiak ikusi daitezke, Añarbeko web horrian, euneko hogeita lau ordutan, eta hori gehituta, bueno, ba, hemen Fernandok ere nik uste egin zuela bisita hau, azkeneko hilabetetan egin dira ere auzo elkarteekin, bueno, hainbat bisita gidatu, eta bueno, oraindik edozeinek egin nahi baditu, ba, prest gaude nola ez, bertan esplikazio guztiak emateko. Ba, Iban Zubeldi, eskerrik asko. Ze gaiztua da, 10 minutuko, 8 minutuko epe hau, ze laburra da. Tira, aurrera goaz, urrengo hitza da Xabier Rubiorentzat, Aritzalde Naturzaleen elkarteko kidea eta biologoa. Bai, bueno, arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin, esan behar, gure elkartasuna bai bizilagunekin eta, bueno, eta kaltea jasaten dituzten guztiekin, baina ni ikuspuntua aldatu nahiko nuke orain arte eta uste dut nahiko ikuspegi okerretik ere abordatzen dela arazoa. Eta zergatik, hau da, bakarrikan nik uste dut ikuspegi hidroliko batetikan ikusten delako. Ibaia ura baino asko zere gehiago bada, aipatzen da, eta nik uste dut ematen diren konponbideak arazoari, ematen zaizkion konponbideak neurri handi batean soilik hidrologikoak dira, baino hidrologikoak esan nahi dut teknika edo ingenieria aldetikan, ez? Eta ez duiten dela pixka bat ibaiare zer da. Eta gu faltan botatzen dugu ikuspegi hori ibaiarena, baino bere osotasunean. Iturburuetatik, goiko partetatik, itxasoraino, ez? Eraldaketa asko eman dira urte hauetan, ez bakarrikan beko partean, baizik eta baita ere goiko partean, basoen eta mendien kudeaketan, eta beko partean artifizializazio maila ikaragarria izan da. Baina ez da geratu, lehen aipatu da, lehen duela pues, hainbat urte edo aurreko mendearen erdikaldetik aurrera, eraikuntza birigintza bortitza izan zala, eta okupatu zirela lurrak, baina gaur egun okupatzen jarraitzen dugu. Gauzak ez dira gehiegi aldatu. Igual beste maila batean, behar bada ez horren gertu, baina bertan gaude, uholde lautadan. Hainbat azpiegitura ere, bertan daude. Impermeabilizazio maila haunditzen dihoa. Eta ibaiak ez daka beharko luken funtzionaltasuna. Berez, toki askotan bilakatzen da kanal ubidea. Izango ditugu ur garbiak, izango ditugu arraina behar bada, baino ibai bat izatetik urrun dago, ez? Gero bestalde batetikan aipatu nahi dut ere ez ezagumen handia dagoela arroen funtzionamendu iburuz eta bar eta iruditzen zait oso ikerketa gutxi egiten dela. Aurre ikusten direla keienak dira orokorrean obra ingenieritzako obrak, baino ikerketa gutxi planteatzen da edo planteatzen dira beste aukera gutxi. Eta ez ezaguna izanik ere, hala ere jarraitzen dugu obra pilo bat egiten batzuk erraldoiak eta eragina handia eta zuzena dutenak, batez ere berriro ere diot, beheko partean, eta eragina dute ez bakarrik eraldatzen dutelako paisaia edo lehen esan dugun bezala, pues, lehen nekazaritza arloan eta nekazal lur oso onak zirenak, ziur asko Gipuzkoako onenak edo onetarikoak, lurzoru oso sakonekin, pues, gaur egun argazkietan ikusten zen bezala porlanaz ere iten ari geha, ez? Baina aldatzen ari geha hidrogeomorfologia. Baldintzatzen ari geha lurrazpian eta ikusten ez ditugun eta askotan ezagutzen ez ditugun fluxuak eta bar. Eta jarraitzen dugu aurrera. Uholdeak pasa ziren onuragarriak izatetik, lehen esan dugun bezala, beste garai batzuk ziren, ongarri iturri eta bar, bagenekien galtzen zala uzta bat, baino irabazten genitun urrengo biak edo hiruak. Orain kalteak eragiten dituzte, baino zergatik.
Deno dakigu, okupatu ditugulako ertzak, uholde lautadan bertan gaudelako. Eta hori, ez da gehiegi aldatu, berdin jarraitzen dugu, lehen esan bezala. Esaten da aspaldikoa direla, hor etxarrienen martutenen egindako etxeak ez dituzte horren beste urte. Buelta eman zaio alkateak ere, leheno komentatu du, bizkarra eman diogu ibaiari, behar bada orain aldatuko da, gun hori nahi dugu, ez? Berriro aurrez aurre begiratzea eta ibaiaren ondoan eta ibaiarekin bizitzea eta ibaiaz gozatzea eta bererekin bizitzea, baino ibaiari bizitzen ere uztea. Esan bezala, martuten aipatu dut etxarriene, baino gorago hor ditugu Astigarragan etxeak, edo gorago Karabelen zubi aldatzen ari da, aldamenen etxak egiten ari dira. Lege aldatu da, gero eta gogorrago, baino orain igual begiratzen da itzulera, berrun urteko itzulera bati, hitz egiten da, urbanizazio bat danean gutxiago, baino azken batean hori zer da ibaiarentzako. Eta 500 urtekoa baldin badator, edozein, hauetako edozein obra, behar bada lehunduko ditu uholdeak, orain bat ekidin egingo ditu. Baino inolaz ere ez da izango konponbidea betirako. Eta ere gehiago, batzuetan gauza gaizki egin dira, Hernanin zubipen eta beste toki batzuetan. Hor, kanalizatu egin zen, eta urtero ateratzen da ibaia, hala ere. Edo toki batzuetan, behar bada bertan ekidin egin dira uholdeak, baino beste toki batzuetan eragin dira undiagoak. Eta orain sartzen da beste faktore berri bat, itsasoa. Orain arte, esaterako, itsasoa ez da sartu. Azkenekoen batekin aldiz, ikusi dugu nola sartzen zen martuten eraino eta nola olatuek eragiten zuten. Eta konturatu behar gara, egiten ditugun guztiak eta obra guztiak eta jarduera guztiak eragina dutela. Eta askotan pentsatzen ez dugun moduan. Loiolako herri beran egin zen ubiderak eta kanalizazioa. Aritzalde sortu zen nolabait kanalizazio horren aurka borrokatuz. Auzoa eraiki egin zen, bertan ziren padurak. Inolaz ere etzan gertatuko ziuraski, gertatu zenen batekin, ez dago jakiterik noski, baino hor aukera zuten olatuek esaterako zabaltzeko. Uholde kasuan askotan hor eremu zabal bat zuten toki hartzeko. Aldiz ari gea mugak eta mugak eta mugak jartzen. Gero planari begira, guri iruditzen zaigu nahiko plan gogorra dela. Egon dira beste proposamen batzuk, ez dakit hemen Kalapiko norbait dagoen. Kalapik esaterako orkestu zuen beste proiektu alternatibo bat, iruditzen zaigu asko zelenagoa, nahiz eta 100-100 ere ez gaudena ados, iruditzen zaigulako oso garrantzitsua dela ibaia izaera edo izaki ez dut esango bizidun gisa, baino kasi konsideratu liteke ez. Behar ditu ertzak, behar du funtzionaltasuna. Eta oso garrantzitsuak dira korridore naturalak eta ibai ertzetako landare dia. Eta minimo ere ez bada uzten, ibaia izateari utziko dio. Are gehiago, uzten baldin badizkiogu, metroak uzten baldin badizkiogu, arrisku gutxiago izango da uholdetan, funtzionaltasun naturala izango du, eta epe luzera izango da asko zobia. Ziur aski merkeago ere, nahiz da orain gastatu behar. Eta gero, iruditzen zait, deitugula hor erronka handi batzuk, iruditzen zait, askotan miope gabiltzala, eta ura agentziari, nik esango niok ez, behar ditugula kudeak eta plan integralak, arro ikuspegia behar da. Eta lehengoan aterazan, Europako ura artestaragua, oso zentaragua, eta nola egokitzen ari dara ez, eta lehengo azteko mai inguruan, itzein genuen, ez, pakeak egin behar ditugula gure ibaiekin. Ba ez dut uste, obra bortitzekin, obra gogorrekin eta arresi vertikalekin egiten dugunik. Permeabilitatea nolabait berreskuratu behar dugu, hori esaten du zuzentaraguan. Eta iruditzen zait horrela joan behar dugula. Eta ja bukatzeko ikusten dut torpiztutzen dela argia. Iruditzen zait dakagula hor ere erronka handi bat eta heldu behar dioguna aldaketa klimatikoa. Deno badakigu hor dagoela, baino ez dut uste planetan horrek ikusten denik, ez dakit ze asmo dagoen eta iruditzen zait ere horri ere
horri buruz ere hitz egin behar dela eta gogoeta sakon bat egin behar dela. Eskerrik asko. Ba, Xabier Rubio, eskerrik asko, zuri, eta, bueno, urrengo hitza izango du Iñigo Ansolak, uraren Euskal Agentziaren zuzendariak. Aurrera, Iñigo. Bai, arratzalde ondan hori, eta ba, eskerrik asko aukera hau emotegarren. Bueno, hemen hiru lau gauza zuzendu jatez, baina lehenengo eta behin nire aurkezpena egingo dut, eta gero nahi baduzue ba, eztabaidatzeko aukeri ukik hau, ezta. Bueno, lehenengo eta behin, ura ba, pasan aztien, honek Xabierrek ondo esan duen modure, europear zuzentauara betetzearen gainien, ba, urak zertzuk helburu deukesan azaldu gendu zen, eta gaur barriro ez noia azaltzera. Baina bai, bertan haitxetu gendun, ba, uolde garritasunari buruz, ba, helburu batzuk daukagu zela, eta gaur usteot momentu egokixe dela horren gainien berbaitzeko. Lehenengo eta behin, argi uki, uraren helburu nagusixe dela gure urmazen egoera ekologikue hobetzia. Baina uolde garritasunari dagokionez, esango neukez, lau lan hildo desbardin daukazela gaur egun urak. Uolde garritasunari dagokionez, lau lan hildo. Alde batetik, lehenengue eta garrantzitsuena dana, eta nolabait Xabierri erantzuten dautzat honegaz, aurrezaintza edo prebentzioa. Zer da aurrezaintza edo prebentzioa? Ba, bueno, dano dakiu modure, gaur egunin, bueno, aspaldidan ikasitxe, ba, gizakixok, urmazengan presiño bat sortzen dugu, eta presiño hori ba, gutxiesten juteko alde batetik, baina aurretik dauena da prebentzio lan garrantzitsu bat. Zein da prebentzio lan garrantzitsu hori? Ba, presiño gehiago ez sortzia. Zelan egiten da hori, ba, alde batetik lurralde eta hiri antolamentuetan hidraulika aldetik txostenak emititu ez, eta zelan ez, ba, baimen erregimen baten bitxartez. Gaur egun urak deuken lan garrantzitsu bat hori da. Hiri, herri edo lurralde antolamenduetan txostenak luzatu ez, eta baimen erregimena. Edozein eraikin, bai etxe bizitza zein aktibitate industrial edo komertzial edo kirol edo bueno, arlo guztixetako edozein eraikin urmazen inguruen aurrera eruteko ba, urak baimena luzetu bidau eta baimen horrek zelanez ba, gaur egungo araudi horretan oinarritxute da guren araudixetan. Bigarren hildo nagusixe zein da, ba, bueno, ba, danodakiu modure eta urumean zelanez bizi dugun egoera hau ba, uolde arriskue gutxitzen jutie ez da. Eta gutxitzeko lanak egiteaz aparte, ba, lanak egiteko lehenengo eta behin enbidana da planifikau. Zelan planifiketan da, eta udana lege dixen sartute dau. Lehenengo eta behin, ba, 2010 urtien gitxi gora bera, einzan olako aurre azterketa bat, evaluazioen preliminar esaten dana erderaz, ba, uoldagarritasunari buruz erkidego mailan ze, bueno, ba, azterketa bat eitzeko ez da. Azterketa horretatik sortu zien ondorixo modure eta ez ginen zifra hori bilatzera juen, baina holan zuerta usan ehun inguru edo ehun leku desbardin identifikau zien erkidego guztixen zier, ba, uoldagarritasun haundixe deukenak eta eraberin uoldagarritasun haundi horrek arrisku egoera haundi bat sortzen dabenak. Uoldagarritasun eukikinke ba, landa ere muen, baina arrisku egoerarik sortzen ez dauen azta. Ba, Xabierrek esan duen modure, ba, lurrek azken baten hortuarixek edo landak ureztatzen die bakarrik, baina ez dauke zelango arriskurik. Ehun inguru horretan ba, uoldagarritasun handi bat daukeu eta eraberien arrisku handi bat pertsonengan lehengo eta azpiegiturengan edo baliabideengan urrengo. Eta ba, bueno, azken baten gestio plan bat diseinatzen gabiltz, behin ehun leku horrek identifikatu eta gero eta gestio plan hori ehun puntu horretan definidute onbiko dauz, ze neurri hartu bidan
uholde arrisku horrek bajatzen juteko, eta hori gestio plan horrek egonbiko dago onartute 2015-ko abendue orduko. Hirugarren lanildue, ba bueno, foru aldundiko kidiek Andonik azaldu duzku, ba zelan dauen aforo edo ba ur mailak neurtzeko erreken mailak neurtzeko estazio batzuk kudatze itzule momentu honetan Gipuzkoako foru aldundiek, guk geuk Urales bebai eta konfederazioek eurek bebai. Orduan sare erkidego mailan batipat bai Bizkaian eta bai Gipuzkun oso sare garrantzitsu bat dau eta gure arlue izango litzake ba prebentzioie alerta aurre alerta sistema on bat martxan eukitxi, ez da? Oso garrantzitsu da behin dakigunien ze eguraldi edo zemat euri botako daben ba reakzionau alizeteko. Azken maten da, ba, Andonik esan daben sare hori gehi urak edo Euskalmetek edo, emergentzi zailek dauken sarie eta konfederazioek danak sare baten bildu, hor amar minitxu ero daukau informazioi errekak zelan dau esan, eta ba, igezko urtien martxan jarri gendun sistema bat, azken baten software bat da, ordenagailuko oso sistema potente bat martxan jarri gendun, esaten dauena eguraldi aurre ikuspenen arabera, esaten dozkune bi hiru egunetara erreken konportaera edo portaera zein izango dan, ez da? Dakigu amar minitxu oro, esan leike, momentu oro badakigule errekak zen mailatan dago esan, baina aurre ikuspen meteorologiko horren arabera dakigu, evidentemente, ba, simulazio bat da, ez da, gero realidade batzutan, ez da hori izaten, baina gitxi gora bera jakitxeu, ba, Andonik ondo azaldu dozku modure, ze mailatan egongo dien gure errekak, maila hori horretan, maila naranja horretan, edo maila gorri horretan, ez da, eta maila desbardin bako itxari dagokionez, ba, koordinazio bat dau, bai Eusko Jaurlaritza mailan, aldundi mailan eta udal mailan koordinazio oso sendo bat dau, ba ze pausu emon bidien. Guk aurre ikuspen bat badaukeu, etzi, alerta gorri egoeran egongo arile, ba emergentzi zailek ja, alerta maila hori izendatzen dau, eta, bueno, ba, zoritxarrez esperientzio badaukeu, ez da alkate, ba, danok ipintzen gara martxan, koordinazioen, krisi maisek sortzen die, eta ba, erakunde guztizion artien daukeu zen baliabidiek, ba, aldanik eta minik eta murritzena izeteko sistema jartzen da. Eta laugarren hildue, ba, alkatiek bera gaitxetu dauena, erreken garbiketa. Erreken garbiketa esaten danien, ez bakarrik zaborren bilketa, baizik eta bertoko landaredi horren mantenimendue, ez bakarrik poda gehitzeko, baitxe be landaredixe sartzeko, ez da lehen esan duten modure gure helburu nagusitxe goera ekologikue hobetzie da eta mantentzie, orduan landaredixe sartzeko bai, eta zelan ez, ba, zubixen begisek eta abar, ba, garbitzie, ba, azalera hidrauliko egoki bat eukitzeko uolde garritasun honei begire. Eta urumeari dago kisonez, bueno, nik usteot esateko dago esan danak, esan da dago zela, edo gero esateko edo lantzeko aukeri eukiko dugule. Aspaldidanik azitxe euesan proiektuek, alkatiek bera gaitxetu dugu modure, baina egixe da baitxe be, ba, 2011-ko uolde horrek arindu eibela egoera, eta, bueno, ba, bai sortu zen komisio hori, nik bai nahi neuke aukera hau aprobetxau, ba, erakunde guztizion arteko koordinazio on bati esker, ba, proiektu oso garrantzitsuek aurrera botaten gabizela, eta hori ez litzake posible izango danon artien esfortzu hori edo alegin hori ingo espagen du, eta, ba, bueno, ba, hasi Hernanin, jarraitxo Astigarragan, eta Donostin bertan, ba, bueno, ekintza batzuk edo lan batzuk aurrera eruten gabiltz, beste batzuk proiektatzen, beste batzuk lizitatzeko egoeran, martuten ekazu,
eta ba bueno, ba ia danon artean hori aurrera eruten jarraitzen dagun. Eta uste denpora barruen sartu nazela, ezta? Gero jarraituko. Eskerrik asko Inigo Ansola, ba gure azkeneko hizlaria, pazientzia handienekoa hemen azkena izateagatik. Fernando García Martuteneko Sarro eta Auzo Elkarteko kidea eta arkitektoa. Bueno, arratsaldeon denoi eta lehenik eta behin eskerrik asko Aritzalde Elkarteari gu gomendatzeagatik. Bueno, gure ustez Urumea ibaiaren aurrean genuen jarrera edo eta batez ere erakundeek zuten jarrera zeharo aldatu zen 2011ko azaroko uoldeak eta gero. Eta guk uste dugu uolde horiek eta gero hainbat pausu eman direla zentzu honean. Parte-hartze prozesuak jarri ziren martxan eta mahai interinstituzional bat osatu zen eta bueno, gu parte hartu dugu hasiera-hasieratik prozesu horretan. Bi urte eta erdiko prozesua da eta bueno, hainbat elkartek ekarpenak egin zituzten prozesu horretan eta hainbat eragilek parte hartu zuten eta bueno, guk uste dugu oso lan ona egin dela, baina ja iritsi dela momentu bat gauzak aurrera bultzatzeko. Eta, bueno, hasieran larrialdi deiak bidaltzeko zerbitzu bat edo jarri izan martxan, hori izan zen lehenengo gauza, horrekin, bueno, gauzak pixka hobetu dira, baina benetako arazoa etzan konpondu, garbiketak ere ibaian martxan jarri dira, azkeneko hilabetetan batez ere, eta prozesu honetan, adibidez, esan dugu aukera Ainarbeko urtegia bizitatzeko, guk hain argi daukagu Ainarbeko urtegia ez dela arazoa, baizik eta ez dara gure etxaia, baizik eta zenbait kasutan laguntzen duela uolden larritasuna murrizteko. Eta guk argi daukaguna da, azken finean, behar duguna da Urumea ibaia Martutenen zehar bideratzea. Eta horretarako, bueno, proiektuak pasaituia tramiteia guztiak, falta da ingurumena edo Eusko Jaurlaritzareko ingurumena saiak onespena ematea. Eta guk nahi duguna da hori ahalik eta lehenen tramitatzea eta obrak esan diguten bezala aurten martxan ikusten ditugun, ez? Eta bueno, gu oso baikorrak era proiektu horrek auzoan izango duen eraginari begira. Guk uste dugu proiektu horrek guk daukagun arazo larriena konponduko duela eta aldi berean ibaiaz gozatzeko aukera emango digula. Ze uste dugu prozesu horretan zehar hainbat ekarpenek aurreko proiektua hobetu dutela. Eta bueno, hori eskertu nahi dugu prozesu horretan parte hartu duten eragile guztiei, egin dituzten ekarpenak eta momentu honetan nahi duguna da hori bultzatzea eta talde politiko guztiak gehitzea eta tramiteak ahalik eta lehenen amaitzea obra martxan jartzeko. Eskerrik asko Fernando García. Entzun ditugu hizlari guztiak eskertzen diet asko, nire begiradaren pean egon zarte eta sentitzen dut, hori da nire lana hemen. Eskertzen dizuet oso labur azaldu zuelako zuen partea, baina pentsatet orain kontua garatzeko aukera izango dela, zuen artean eztabaidatzeko, baina lehendabizi hasi nahi dut galderen zatia,
publikoari eskatuta. Galderarik baldin baduzue, eskertuko nizueke esatea zeinentza den galdera batentzat edo bat baino gehiagorentzat, eta galdera bai. Inigorentzako da, bai. Komentatu duzu leheno, egun toki identifikatu dituzuela, ez? Uholde arriskoa duten egun toki. Eta nahi nuke jakin Donostian zenbat toki daude egun horien artean. Osa, hori da, ez dira, bai. Ba, bueno, zehazki ezin ikizu zen egun horrek zeintzu dien, ez? Baina argite garbi, ba, Urumearen kasuen, hasi Hernan Itxik, bueno, puntu desbarni dugu, izenak ez ditxuaz goratuko ondo, baina Karabelen bertan esate baterako jakingo dozuen modure gabiz zubi barri bat ere ikitzen. Bueno, badakizuen, ni arkitektu ez zara, ezta, baina lehen zubisek pilo bat zutabekin errekan bertan ubide horretan sartute pilo bat zubi eitzen ziren, eta ba, zelan ez horrek zutabe horrek oztopo handi bat izaten die, baitxe be, ba, azalera hidraulikuek ezien kalkuletan bidan modure, eta bueno, ba, oztopo piloa daukauz, ez da, Ergobian, Karabelen, bertan martutenen Loiolan, Txominenean, pilo baleku daz identifikaute, gainera jente asko bizi dana eta azpigitxura asko dago esenak, ez da, nik Urumean esango neuke, bere osotasunean hiru herrixetan hiru herrixek puntu desberdinak daukezela lekuak, ez da, Loiolan bertan be jakingo zuen modure oin hori ETS-eren zubi hori aldatzen, Euskotrenen zubi hori be aldatzen gagoz, eta bueno, ba, orokorrien puntu guztize die, arpsi die. Erderaz erabiltzen dugun terminologi bat da, areas de riesgo potencialmente significativo de inundación, arpsi. Es? Eta arpsi horrek, ba, zelan ez, bai Hernani, bai Astigarraga eta bai Donosti irurek da, zor sartuta. Besterik, bai. Bai, arratsaldeon. Bueno, zita bat aipatuko dut hemen, gaztelaniaz dago, ze garai haietan gehiena gaztelaniaz egiten zen, eta pixka bat, bueno, ez da galdera, baizik eta komentarioa edo hausnarketarako esaldi potentea. Esaldi hau hartuta dago Eusko Jaurlaritzaren liburu batetik, eta testua 1948. Garai haietan, Donostiako terren urbano asko txikiagoa zenean, ba zegoen bat, ja diputazioan olako esaldi bat esan zuena. Es difícil también impedir la habilitación de terrenos de ribera para la expansión natural de la provincia, aunque todo relleno de zona inundable debería tener su contrapartida de ensanchamiento. Hau da, orain hasi egiten duela, 1948, ja aipatzen da liburu baten, Eusko Jaurlaritzaren liburu baten, diputazioko teknikari batek esan da. Debería tener su contrapartida de ensanchamiento o mejora del cauce del río correspondiente. Y el problema de Loria y otros ríos, en su día puede extenderse al Urumea, con consecuencias catastróficas para San Sebastián. Kakotxak itxi. Hau da, claro, kontutan hartuz, azkenengo, oza, 2011ko goldeekin eta gertatutakoak eta 80 milioi euro eta kaldera da, a ber, ezen balekutan egin dira nobekuntza, bai puntualkita, baina, hau da, ibaiari bere lekua utzi, hau da, pixkate zabaltzen eta ja urte desente pasadia, eta hau da, ez dakitu gandiken ikasi dugu, mi esker. Nahi duzu zehazki norbaiti galdetu, nor animatzen da erantzuten bai? Ba, ni uste danok erantzun dezakegula, eta igual koinzituko dugu. Eta lotuta pixkat leheno Xabera izan dako hainbat gauzekin. Ni uste, ni mitza konpartitze, eta hemen da gauden guztiok seguruna,
esaten deunean gauza oso geixkin diala, eta arek ja mila behatzi dut eta berroita mesortzen, ja horrek ustezun zer zetorren, eta hemen aipatu gian gauza asko, ba, gila da, indiala horrela, eta gila da, orain gauden egoeran, tartzen egin erabakiak, ba, sensazioa eman dezakelare, ba, nahez un año jarretzen izatea hildo beretik, ez? Ni konpartitzia, ba, indian obra bortitza izan diala ibaiaren txako, eta ez dela pentsatu ibaian, ibaia eta ibaiak dakan potentzialidadea. Eta potentzialidadea ez bakarrik ekologi puntu paisajistikoa, nik esan genizu egin guzo, eta oso urruti ez dugun beharrik, turistikoa, ekonomikoa, kulturala. Hoi denak ere, galdu india urte askotan ez talako behiratu ibaiari. Lehen zin da, ba egiturak egitea, etxeak egitea edo ez talako egiturak egitea. Mila betzi behar dut, berroita mezortzian ikustezan, orain ere ni ustez, jarraitu deula urte askotan taskotan hortatik, eta asuntua dagoen horri bueltan bertzeola. Egila da ere, nik ustez, eta esan ez ubezta gauza bat, osotasunean nertu behar diala erabakiak, eta nik ustez, momentu katzea erakate izatea, baina bestelare beti pentsatuet, zeatik, hainbeste aldatu dia ibaien bueno, indarrak eta uolden arriskuak eta azkeneko urtetan, zeuna, aldatu dianak izan duia, bai, klimatologikoki aldaketa batzuk izan duia, eta guen datostena zeuna, epe motzen asko zan duia izango ja, baina izan duia, gizakiok izan deun, eragina berekiko. Eta askotan indeuna, oso izan duzu, hemen soluzionatu arazoa, eta atzago eraman. Eta hoi, Donostin gertatua, eta beste ibaietan pentsatzen ere gertatuko zala. Eta horretik, honek plana honek zakan gauza hon bazan, hartze zala ibaia osotasunean, hiri ezberniak implikatuz, eta ez bakoitza hasi deia, beri egiten eta aiaku idauz aldamenean segertatzen den. Baina eskaxea gehitzen da, nik hasiko nintzake goigoitik, seguruna ez dakite, baina ze basok dauden orain, eta orain dela, ba, egun urte ez da berri izango, gero eta baso eta arbol gutxiago, pentsatzez, xurgature gutxiago ingutela ura, horrek ingo, ba, urak jaukitzia erreketan eta gero ibaian, azte mali magea, azterketa sakon bat egiten, eta hori, merko litzateke, ba, soluzioa ere oso zabale izan beharko luke. Nei guain tokatzen zaitena, nini joa pixkate defenditzeitena igana da, etortzen zea, eta gertatu aurretik ere 2011ko azarako uholdeak, guk ikuste duguna zen, jo, auzotar batzu, ba, izututa. Eta batzutan ez tateatzen ibaia, baina beste batzutan, eta transmititu ite gue. Osa, ni momentu honetan, eur jaskoa idunean, jo, zaude denbora guztien, haber, nola dagoen martuteneko urmaia. Eta horra ezin da bizi, eta horra ezin da, honi soluzioa eta enbertza jo. Eta egila da, ematen diogun soluzioa dala aprobetsatuz aurrekoek egindako lan bat egokituz goengo egoerara aportatzio ezberdinak añadituz eta gabeziekin fijo, baino buruan lehentasun hori markatuta. Bueno, bukatzeko lehatu inaiz. Nik uste egila dala, han ez ete zana eta historian demostratu du, gauzak ez ditugula iten, ibaiak begira eta aurretik jarritugula beste interes batzuk, eta desde luego, ni pertsonalki, eta saiakero egingo dugu, jakin da, egin ez, hanka asko sartzen dela, eta hemen sartuko dugu, eta gauza asko egin ditugula, ni uste Urumea, Donostiaren txakoen konkreto, dela potentzial bat. Ez da bakarrik uholdeak ebitatu. Ni uste horrek emango joan bizitza emango joan ibaiai, saiatuko geha, baina hor, ibai horrek emango joan bizitza Donostia ere, ahondik izan ditekela. Eta hori, ez aprobetsatzia, ba, faioat izan balin bada, ba, zuzentzen zaitu behar dugu. Eta, bueno, igual, hauan... Ba, ni neupe larregi luzatu nahik egitxe zen, baina, ez dakit aprobetxau Xabier Ribe erantzuteko, baina, guztiz adoz esan dozunaz, eta berrogeta mazortzire jombiarrik ez dauke, asko be epe urbilau baten be gauza asko india. Nik, bai, esan aldotzu dana da, presiño horrek lehen haitxatu ditutenak, ba, azken baten gure helburu nagusi xedana dala ba, prebentzino lan bortitz bat eitxia. Eta bide horretan, sinistu idazu, uraren bete beharra ez dala bat bebe erresa, eta azaldu ingo naz. Bizigarin toki honetan, ez da? Euskal Herrixe oso malkartzue da, eta azalera haundixek, ba, zoritxarrez edo zorionez, ez di existitzen. Ba, tipat Bizkaian eta Gipuzkoan, ez da. Orduen, eta gero urmasak edo kasu honetan errekak, ba,
leku guztietan daukauz, zorionez. Baina erreka horrengandik daukauz herrixek oso hurbil, herrixetatik pasetan die, bere garaixen herrixek sortu zienien erreka baten inguruen sortu zien, zer gaitxik sortuko zien, eta gaur egunien be eskaera asko daz, eta interes handixek daz. Hasi udalen gandik, jarraitzu enpresetatik, komertzioen gandik, eta pertsona fizikoen gana ino iritsi arte, ez da? Eta guri, gaur egun, toketan jakune da, askorentzako los malos de la pelikula izetia, ez? Azken baten, zuk esan dozun helburu hori kontutan eukitzeko, presinioek aldanik eta gitxien izeteko. Presinioek esaten dutenien, errekaren ibilbide horretaz aparte bere lur eremuek errespetatzen juteko. Horretarako, baimen erregimen bat dauke, baimen erregimen horretan, lehen esan dutena aurre azterketa bat egin zan, eun epri, edo eun arpsi sortu zian, eun arpsi horretan uholdagarritasun mapak sortu die, intra-arroetan, hau da, Eusko Jaurlaritzak uraren bitxartez, eta ura itxetzen dutenien, niri beti guztetan jate zati gu ez garile bakarrik Eusko Jaurlaritza, aldundisek beba garile. Ura da, Eusko Jaurlaritza gehi hiru aldundisek, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru aldundisek. Esaten egona zena, ja, arixe jun jate, eun gune horretan eindie mapak. Amar urteko, erdera esaten dana, amar urteko periode de retorno edo amar urtetik behin estadistikoki gertatzen den uholdiek noraino iritsi daiteke esan kontutan hartzen dituenak, eun urtekuek eta bostun urtekuek. Eta horren arabera legedi bat dau, eta horren arabera emoten die baimenak. Orduan, prebentzio lan oso garrantzitsu bat dau. Lehen esan dutena, antolamenduen bai, baina gero baimenak emoteko orduen bebai. Orduan, hori kontutan eukitxei oso garrantzitsu da. Eta, bueno, gero Urumeako aktuazioan gainean, eta hor ja, baimena moten badozte Guillermok, sartuko naze pixka Xabierri esaten, bai, egixe da, martutenen aurrera eruteko gagozan proiektu honetan, dauezela ekintza batzuk oso agresibuek dienak. Eta hori argite garbi izaten dut, argite garbi. Hau martuteneko hau zuen el pilar da, ez da? El pilarren eitzen dugun aktuazioa, esan digun, okerrezpano 1700 da piku metro buruz nabila, 1700 da piku metro linealdia martuten aurrera erungo dugu zen aktuazioiek, euneko 30 bat die arrezisek edo muruek, beste euneko 30 die eskoilerak, eta alkatiek ondo zan dugu modure, izango da, errixe errekara begire jarti, azken baten, oinezkuentzako ibilbide garrantzitzu, bidegorri garrantzitzu batzuk egingo die, eta beste euneko 30 bat izango die, honek ja muro kreiner edo ingurumen aldetik askoz interesgarrixeuek dien aktuazioek. Eta euneko 10 bat itxiko da, ortuarixek die gainera, ureztatzen. Ortu eremu bat, euneko 10 bat, ureztatzen itxiko dana. Baina, klaro, segertatzen jaku, el pilarreko auzo hau errekian gainien daukeule. Eta gogoratzen dut, lege biltzarrien galdetu ostela alderdi batek, esanaz, dígame usted, voy a hacerle una pregunta concisa y quiero que la respuesta sea concisa. ¿Es posible evitar esos muros en el barrio del Pilar o en Martutene? ¿Esos muros verticales? Erantzun izen zan, pues ya que me ha dicho que sea conciso, sí, sí es posible. ¿Pero a costa de qué? ¿Cuántas viviendas tenemos que derribar? ¿Es? ¿Y qué coste tiene eso? Gaur egunean, eta Donostiko udalak nik baino hobeto daki, edo nik beste daki, zenbat kostetan dan, etxe bizitza batzuk usten gabiz, bota alizeteko. Ez daukeguleko espaziorik kanalizazioa enkauzamiento hori eitzeko. El Pilarren oso gatxa daukau, oso zaila daukau.
beste modu bateko aktuazio bat eitxia. Bestelan, seguru, bai udala, bai gu, preste gengo zela, hori aurrera eruteko. Baina, ba, oreka hori bilatu ez, ondori horretara iritsi gara, ez da? Eta gero ba, guztiza doz, ba, uraren zikloa azten dela lehengo tantatik eta itxosora iristen dan erreka horregaz, ez da? Eta guztiza doz, ba, ikerketak pilo bat eitzen die, hori egize da, baina bere orokortasunien ikusi bidogule, eta, bueno, ba, nik pentsetot erakundiok, pozu garrantzitzuek emoten gabizela, ibilbide luze bat daukegule, helburuek usteot oso argi dauezela, baina, bueno, ba, eindeigun bidie ondo einez eta ibiltzen, ez da? Venga, bota. Ba, botako ditut batzuk. Bueno, errepikatze alde bat etikan, uholdea datorrenean, gu pentsatzen dugu, ematen du uholdea datorrela, eta datorrela, bos, martutere bai goitik handator, baina ikusten dugu ura eta asko zere gehiago ez. Daleno, esan bezala ez, itur urak segulako garrantzia dute, eta arro goiko partean, Nafarroan ere, eta ez bakarrikan Ainarbeko arroa dudik gabe, baizik eta hori parte bat baino ez dalako. Baina mendietan egiten den kudeaketa garrantzi ikaragarria daka, eta iruditzen zait horri etzaiola heltzen. Argi dago ere, ez dala egun batetik bestera konpontzen den arazoa edo aldatu daiteken egoera, urte asko behar dituela, baina urte asko pasatzen ari dira eta ezer gutxi egiten da. Urrats batzuk eman dira, batzuk oso positiboak, Donostiako udalak ere ikerketa batzuk inditu artikutzan, eta Ainarben proposatu da erreserba izendatzia, eta bueno, saiatzen da babesten behintzat Ainarbeko parte bat, eta hobetzea bertako basoak eta mantentzea, baina asko zere gehiago behar da, leheno Ainarbetik jarri dedan irudi hortan, ora saltzen zian irudi oso zaharra, pinudi desente, bainoetako asko bote egin dira, eta erabai zubilduta daude. Eta hori bezalaxe, beste arro guztien. Orduan, zer gertatzea, galtzen erik gehala zorua. Azaletik korrikadi joan ura ikaragarria dela. Eta horrek eragina zuzena eta ondia du uholdetan. Oituta gaude, lenguan Joserra Diez ekologoak eta unibertsitateko irakasleak esan zuen bezala, oituta gaude eta pentsatzen dugu normala dela marroia ikustea, txokolate kolorekoa ikustea ibaia, uholde edo euria egiten duenean, normala dela. Eta ez da horre normala. Gauza bada, ezoiko uholde batean edolako zerbait gertatzen denean ala ikustea. Baina hemen euri pixkate egiten duenean ez du gehiagin behar, hemen daukagu Urumea marroia. Eta hori da, goran gauzak ez daudelako ondo, ez daudelako behar bezala. Artikutzan gertatzen da, urte askotan utzitako basoa dela, nahiko ondo kontserbatutakoa, naturaltasun puntu handia duena, eta neuri asko egiten du, eta hala ere errekak hazi egiten dira, urtegia ez da kolorez aldatzen, mantendu egiten da, eta aldiz, Ainarben, nik argazkia ditut, banuen ekartzea, baina bueno, ez luzatzea gatikan hemengo kontua, zitut ekarri. Ainarbe geratzen da marroia. Eta Ainarbe bezala zi Urumea. Horrek eragina handia du gero beran gertatzen diren uholdetan. Jeisten diren sedimentuetan. Sedimentuen metaketan. Gauza askotan eta prozesuetan. Eta horri ez diogu heltzen. Gero alde batetik komentatu duzu, alkatea komentatu du, Juan Carlosek, hartzen dula lehenbizikoz edo estreinekoz ibai osoa plana, ez? Ekintza horietako asko aspaldikoak dira, ez dira berriak. 80. hamarkadan baziren horietako batzuk. Mezuak izan dira, errepikatu dira urteetan aurretikan ere uholdarriskoa ezer gutxi egin da eta egin dira beti partxeoak. Behar bada, hau izango da partxoa handiagoa eta hobeto aterako da, ziur aski lasaiago biziko dira bizilagunak behintzat bola baten, baina ez du ziurtatzen eta ez du konpontzen ezertarako betiko eta esaten duena, hori esaten duena gezurretan ari da, iruditzen zait. Eta gero esan bezala, da hartzen du ibai osoa, baina hori ikuspegi hidrauliko oso hidrauliko batetikan. Jarraitzen dugu berdin, dira zubiak eta hori. Gero bukatzen joateko, bestela usatuko nintzeteke,
jarritzen dut, ez dira gauzak egi galdatu, bai, legea betetzen dira, baino ergobiara ez dezu urrutiago joan behar, atpiskat atzerago eraiki da, altuago, baina ibaia bertan dago. Suntxitu inda, zonalde hortan hori bidira ondea makinak, eskabadorak bidira horreat atzera, zonalde hortan esateako, zan toki bakarrenetakoak Gipuzkoan, ez dakitez, abetoroa edo umatzen zuena, edo ibiltzen zena, eta bueno, posan ibili dira. Eta hori zazet, oain dikan, sekulakoak eta izkigula ibaiari. Lehentasunak, aipatu dituzu egun toki, erkidego mailan, zenbat diru dedikatzen zaio? Lehentasuna da, zenbat diru jarri da urumean zako, 60 milioi euro. Aurten, aurreikusten zan, 20 milioi edo gehiago azkenean gutxiago. Aldamenean egiten ari da, erondiko trena, sekulako dirutza gastatzen ari da, eta hori bai da lehentasuna. Esaten da, ipatzen dira pertsonak, baino gero bestek batzuetan ez dugu ikusten. Badakit, igual maila hontan gaudenok ez, oza, zuen esku ez dagoela erantzuna, baino hori irrealitate bat da. Gertuko garraioa daukagu bezala, arazoekin ezin bukatu gauzak, eta aldiz beste gauza batzuentzako badago. Eta bueno, momentu zutziko dugu. Gauzatxu bat, argitxu bakarrik, guztizadoz esan duzune hori betikotasuna, guk uratik beti argite garbi izaten dugune da, bueno, ubide lan horrek, uholdagarritasuna jaisteko lan horrek, daukaz helburu konkretu batzuk, baina sekulo ez dugune esaten da arrisku zero danik. Ze, bueno, etorri aljakuz eurite, ezagutzen ez dugu zen eurite batzuk, eta dana gainezka ipini alda, zordun, bueno, bai badaz hor datu zehatz batzuk, eta horren arabera lan egiten da, argite garbi, uholde arrisku hori asko gutxitzen da, baina arrisku beti goten da, beti daua, besterik ez. Nik labur, Añarbeko inguruan, bolen esan deten bezala, Añarbeko urtegiak muga egiten du Gipuzkoa eta Nafarroaren artean. Eta hor inguruan dauden basoen ustiapena edo esplotazioa oso desberdina da, zuk ondo dakizunez. Guri dagokionez, guri gustatuko litzaiguke, alik eta konservazio altuena edukitzea, eta horretarako, erreserba basoa Gipuzkoako aldean izendatzekoaren alde egin dugu, eta Nafarroko aldean, ba, egia da, pena dala ikustea nola esplotatzen den, eta ze nola dagoen han ingurua. Baina, alde horretatik guk ezer gutxe egin dezakegu, nahiz eta, bueno, alde neurrean, ba, goizetako alkate oi, edo udalarekin, bueno, ba, saiakerak egitekotan daudela badakit, alde neurrian esplotazio hori, bueno, suabe hori izateko. Baina besterik egia esan hori beste mai batean dagoen arazoa da. Baina alde neurrian guk horren inguruan Añarbeko urtegiari alik eta min gutxien egin dezakeen esplotazioa egiteko aukera balin badugu horren alde hongo gera beti ere. Ni bakarrik bi gauz esango nituzke horri buruz. Alde batetik gure aforalekuak ere aproposak dira zoru murruzketak ezagutzeko, eta horretarako duela lau urte Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari batzuek egiten dituzte horrelako ikerketak. Eta bueno, horretarako tamalez behar ditugu uholdeak behintzat ibaiak mugitzeko. Eta laginak hartzen ditugu eta horrekin neurtzen ditugu zer norainoko murrizketak ditugun. Eta bestetik, azken diapositiba ikusi degunez, alerta gorriak gainditu ditugun kasu guztiak azken hamarkadan izan dugu. Horrek, adituek, segurazki esango dute, klima aldaketaren eragina dela. Nik ez dakit, daude, orain arte, jarri degunetik
eta behatxeuna rauita mabitik 2000 eta laura arte iaia inoiz ez da ezan alerta gorria gainditu, eta handik onea, ba, lau aldiz. Ba, hori izan. Horregatik, hemendik aurrea horrelakoak ugari bihurtzen baldin badia hauek, ba, lurraren alde, ba, kudeaketa eta bar, ba, zaindu behar dugu, bestela, ba, gaizki biliko gara. Markatu de baino. Bakarrik, teknikari zinguratuta nago hemen, eta udaletxean ere bai noski, eta teknikarien lana bat txolatu besteik ezin da egin, ze bere ingabe ezingo benuke ez zera horrela eman, baino nik ustet badaudela herri sentimentu batzuk eta herri jakintza batzuk bauka ezinak, eta ne ditu nahi askotan entzundakoa, eta hemen lehen ikusiet, ura ikintze zaiona, lentsio egosio urak errekuperatuko dula, nire ustez danok entzun deula, eta nire ustez horren kontra guitokatzen zaigula, ba, eitia, askotan aurkitzen duzu egoera, izte zanean, zure responsabilitatea ukitzea, ba, hori konpondu inbehar duzu, eta kito, eta horren aurrian egin beharrak zuzo zer, baina egila da, hori konpartitze zukin, dudarik ez dakat, eta geho, nik ere konpartitzet, eta esan beharra daka, eta bakit ez dela maia hemen, ze teknikari ezagete, baina nik eguztet lentasunak markatzen dira nun gazetezun dirua ikusitakoan. Eta gu, desde luego, garbi daukau, esan dut hasieran, eta nostiko da etxea inbertsio importantena daka ina, Urumeako plan horretan, eta momentu honetan, ez nahi zaziko zifretan, baina inbertsio importantena hor dago. Eta nik uste hori erreklamatu inberdala gaina, ze gaia gauza bada ibaia eta bestea da pertsonak, eta pertsona gukitzia egoera hortan ez da posible, soluzio eta enbertzai. Honen ez da izango, hola tokatu zaigulako historia asko markatzen du, zein dezakezun oso ere, eta ez delo aktuazio globala behar dutela, eta administrazio asko, eta ibaiaren leku guztietan, eta mendienetan, hani ustez, hoi ere tekniko izan gabe da nolak igula, mendi bat baldin badago arbol asko kineta, zurgatu beste nola ditu, ur hori, ba, nola baite, ez tala izten, ez izten den indarrakin, dana garbitu bat lima da, ez? Tasunen inguruan, aipatu nahi nuen, ba, ikusi dugula itxasen batak ze erantzun azkarra izan duen, oain lanean ari dira berriro ondarra, Zurriola ondartzara eramateko, uste dut, hiru hilabete pasadirela, eta bueno, ba, diru pila bat gastatzen ari dira hori konpontzeko, ez da? Eta, bueno, gure kasuan ez dakit hogei urtean zehar edo gehiago ez da ezer egin. Behintzat, azkeneko bi urte eta erdian gauzak asko horretore direla dirudi, eta, bueno, hain nahi duguna da obrak martxan ikustea. Eta, bueno, hori, aipatu nahi nuen, ez du, la bakarrik abiadura handiko trena begiratu behar, baizik eta hor ondoan egiten ari diren obrak, ez, itxasen batak eragindako kalteak konpontzeko. Bai, azkenean publikoaren txanda. Bai, komentario bat egin nahiko nuke, eta aldi berean eskaera. Hor, Xabier Rubio aipatu duela Urumeako arroa, eta nik guztiei esaten dizuet. Kontuz, konparaketak egiterakoan, Urumea, Euskal Autonomia Erkidego, beste ibaiekin. Kontuz, konparaketa horrekin, ze desberdina da, oso desberdina da. Batetik, Urumea, Oiartzun eta Bidasoa, ze sustrae geologikoarekin azten dira, edo nun dute iturburua. Hori bat. Osa, euri bat, edo euritanta bat botatzen du Aralarren eta Aizkorrin, eta batzutan mazido kastiko osoa zeharkatuta gero, sei abetetara ateratzen da ura, osin berden edo osin beltz edo leku horietan. Hemen, Urumean ez. Urumean, euria tanta bota eta eskurra dan bota eta hortik ez ordu askotara, behan dago, konparatuta bestearekin. Beraz, tratamendua, Urumeako garroari egin marzeion tratamendua, berezia da, ez du zer ikusirik, Euskal Autonomia Erkidegoekin. Eta gero, bestetik,
hori leitzako faiaren kontua da, eta beraz, kontutan hartuz. Konponbidea aurkituko. Gero bestetik, Ereñozutik aurrera, berriro beste faia bat, zen olako lurraldea dugun. Oso malkartsua, oso euritsua, Euskal Autonomia Erkidegoan berriro zen alderik euritsuna. Beraz, bigarren arrazoia tratamendu berezi bat egiteko ara Urumeakoari. Eta gero, hirugarrena esan nahi nun, malkartsua dela eta abiadura handian juten da. Beraz, nire ustez arrazoi horiek nahikoa dira, nola baita esan da, Urumeako arroari, badakit hamaika udalerri daudela, badakit estatua dagoela, badakit eskerrak ia Frantziakoa ez dagoela. Eta bi autonomia erkidego, baina nik behintzat, eta ingenioa bezala nik esango dut, nik esaten dut. Kontuz eta guazen tratamendu berezi bat egiteari Urumeari. Ez da, bueno, Oiartzunko kasua eta Bidasoan aldean, pixkat ere hainbat lekutan berdina izango litzake, baina bueno, hori aipatu nahiko nuke. Bai, erantzuna edo, bueno. Ez, bakar-bakarrik esan, eta bueno, alkatiek berak esan dauenari jarraitzu ez, ba, bueno, gutzeko ura lesbe Urumea lehentasun handi badala. Eta zer esanik ez, ba, ikustio besterik ez dauela, bai Hernanin eta bai Donostin, ba, aurrera eruten gabizen, aktuazio egin. Eta bueno, gauzak korapilatzen espadie behintz eta urten bertan gai izango garile, ba, martuteneko obra handi hori martxan jartzeko, ez da. Fase bi die, bata lehenengo fasie 24 milioi euro izango die, eta bigarrena okerrezpanago 10 milioi euro, parkatu. Eta, ba, bueno, bere horretan gauzela, eta arro hau onerako eta txarrerako oso ondo zagutzen dugule, nik uste dut hemen gauzen danok oso ondo zagutzen dugule, eta lehen esan dutena, ez, erakunde desberdinon artien, eta erakunde aitzetu eran bakarrik emoten dau, ba, ofizialak, ez, baina baitxe be, eurek biztanliek, elkarte desberdinen bitxartez be, keska nabarmen bat erakutzi dabe, alkarlan sendo bat egon da, erakunde guztizion artien, eta eurek alkartiek be bai, eta bueno, ba, proiektu bat, alan edo alan adostute behintzat, aurrera botateko gai izen garile, eta oin ja falta da azkenengo txampa hau. Hiru lau gauza administratibo gainditzu eta martxan jartzi, eta bueno, bero horretan gauzela da, nok. Andoni, naiz? Bai, bueno, zuk esan desunarekin ados nago, ba, parte batean, alde batean. Bereziak direla hiru arro hauek. Baina nik uste bereziak direla euri aldetik. Ikusi degunez, alde hortan isoieta kurbak estutzen dira eta gorago. Eta ez hainbeste, uste ez daukala hainbeste zer ikusirik sustrato geologikoarekin. Bakigula, paleozoiko direla eta impermeableak direla, baina eragina handiagoa du sustrato elurra, zenbatekoa den, gainean daukan elur potentzio hori. Eta zeuk esan dezunarekin, ez naiz, ez da ere ados, akuifero kastikoak, hemengoak, batez ere kretazikokoak dira. Eta erantzuna nahiko azkarra dute euriari. Zuk esan duzun bezala zei jabete, eta bestela, bueno, galdeztu behar diogu adibidez, agauntzako urren marikoa parentzen dute adibidez, behasain, edo araxez, ibaia karstikoa da, eta azken uolde honetan, bere ala, ura jitzen du Tolosara. Orduan, sustratoa badu zerbait, baina uolde handietan esain beste. Nire, bueno, hori da nire eskarmentua. Gracias.
Bai, bai, bai. Guztiz ados, orduan, bai. Tira, ba, beste ekarpenik, beste ideiarik. Bai, ez. Xabi aurrera. Bai. Bueno, ni komentari bat ere. Behin da berriz entzuten de, eta mai hontan ere entzun de, Ibaiaren garbiketarena, eta ez gustatzen gainera ipatu da propillo ez bakarrikan zaborrak. Nire ustez, garbiketa benetan dira zaborrak, bestela dira elementu naturalak, Ibaiak daramazkina. Beste kontu bat guri trabaiten diguten, arraun egiteko, o ez dakit edo, arriskoa dagoen momentu batean, zubi batean eta zutabe dituen zubi batean pues, presa egiteko edo dena delakoa. Edo ez aizkigun gustatzen estetikoki edo ni zer dakit. Hori nerezat, itzein beharko litzateke bestera batean, ze jendean ikuste dut, askotan entzuten diego bizilagunei edo arraun elkartei hortan ari diela, ematen du, mesede egiten diotela Ibaiari, baina Ibaiari ez diote inongo mesederik egiten, behar bada bere buruei o beste interes batzuei. Eta horregatik genuitzen zaitu oso garrantzitsua ere hori aipatzea. Izango da, ubidea oztopoz garbi mantentzia, enborrak entzia, onai dana, baina ez garbiketa. Hori puntualizazio iruditzen zait, garrantzitsua, ze, eske, aztuiten geha, denbora osoaz iruditzen zait, Ibai batez ari gehala. Lotu, ezke garbiketarena, nizte egiten ben martuteneko txemineko bat ema dagoen, igual ez da hitz aproposona, egia da, eta de hecho gujungan nian auzora eta itzin deun nian bertakoekin beti izan diegu garbiketa ez dela soluzio bat, azken finean garbiketa lasaitzeko batzuen kontzientzia agian, eta herritarra lasaitzeko balio ezakela, baina konponketa asko ze komplejoagoa dela eta asko ze sakonagoa eta desde luego mantxoago di joan gauza bat. Baina egila da, egoera hortan bizi dien bizilagunei ikusten dutenean enbor potolo bat edo ez dakizer obretako kontainer bat hor botata eta bizitzen dutenean uholdeetako arrisku bat eta ikusten dute justu hor pilatzen diala beste harbak eta uta beste, hoi hortik entzia, eskeni genien, egin deu gaina lan bat hor ere, konpartitua Eusko Jaurlaritzak urakin, eta nik uste jakin da ez dela soluzioa eta inor engainatu gabe, nik uste dala gai bat delikatu bat, eta ez dela gu disposizioa osoa daukau jarraitzeko plan horrekin, ez? Dauden nian oztopo hoiek, kentzea. Eta gero oztopoi dute beste arazo bat, eta hoi nik honetaz ez dakit hemen zuek dano dakizueni baino gehiago, baino joetukatu zait behin baino gehiotan irurtagoetan asko ara junberri izatea eta zuetako asko kineotea. Eta da askotan hori diala, uste da kopio ditzen diela, horren atzetik sortzen dian forma ez naturalean pilaketak iten dutela, momentu konkretu batian, efektivamente, igual zentzazioa bentsat, horrek arriskua gehitu iten dula. Eta horren, ongenun, obstakuloiek kentzea, lan bat, zuhiltzaileekin eta urrekin batea, eta gila da, konbenio badagola ere, urkikoekin, behar nizbinkar horlako enborrak kentzen dituztela. Nik ulertzen esaten dezula, baina nik uste ulertu behar diela ere, han bizidienak eta nola bizidien, eta jakin da, Ibaiari ez diogula kaltik egiten horrengatik hola ulertzen denik, igazuk esango jasura baietz. Ni guztet hori ere lagungarri edo izan daitekela eta hortan sartu geha. Igual garbik eta itxezta egokilena. Hoi, onartzen dut. Eta seguna izango ez oso zertzateko. Ez, argi dauna da, erreka natural baten jungo bagine oin iratiko basora, seguru asko ikusik eupilo baten bor errekan, eta zalantzabarik hori da natura, ez da? Eta errekaren bizitza horretan parte hartzen da, biodibertsitate horretan, zuaitzak, adarrak, oztuek, eta danak errekaren bizitza horretan parte hartzen da, ez da? Baina,
Juan Carlosek alkatiek berak esan dauen modura, ba gagoz hitz egiten momentu honetan, ba bueno, jente asko bizi den lekuen, ez? Eta egixe da egoten dan eskaririk nagusiena izaten dela, batez be ostopuek sortzen dien lekuen. Hori, bueno, hori beste baterako itxiko. Bai, ziur baiet. Bueno, azken baten esatie, desberdindu bidugu zela alde batetik zaborrak esan dutenien lehen da hiri hondakinek, azken baten, gizakixok sortzen dugu zenak. Gero beste batetik, ba, landare dixe zelan ez guk ez dugu konsideretan zaborra danik, guztiz kontraku, lehen esan dut gainera, landare di horren alde gago zala, eta bat tipat erreketan edo herriberetan egon bilitzak esan landare dixe bultzatzen, ez da, danodakigu modure, ba, inbasorak behor daz, horrek kentzen bai saiakera handi bat eitzen gabiz, baina bueno, gero baitxe be, ba, naturak berez uragaz kontaktuen egoneran, ba arrastrau itxu adarrak eta bar, eta gero ba, topo itxen dugu azpiegitura batzukin, zubixetaz nahu gogoratzen momentu honetan, eta ba, uolde garritasuna geisteko, ba, zelan ez, ba, hori azken baten kendu biherra goten da, ez da. Baina guztizadoz, ez da zaborra, gauza biologiko bat errekiek berak emondabena, ez da zabor bat. Naiz eta askotan oztopo bat sortzen dan gizakixan interesentzako. Argi, hori horretan ustot guztizadoz gau bezala, ez da. Bueno, behatzi 10 gutxi dira, nik uste dut bota egingo gaituzela, baina nik pixka bat bihurri izan nahi atzuekin, azkeneko kontutxo bat eskatu nahi dizuet, ea posible dan, ea zer esaten diazuen, baina minutu bat baino gutxiagoko ondorio bat zerbait botatzea baldin baduzue, ez baduzue zerrez, baina ordenean egingo dugu handik onea albaldin baduzue. Azkeneko ondorioa, Andoni? Ni esango nuke ba, uoldeak saiesteko ba, nahiko saia da. Baina egin dezakeguna da alde zaurretik jakin zenbait eta azkarago ze euriko puru botako duen. Horretarako beharko dugu iragarpen fidagarriak. Eta bai Euskalmet edo bai AEMETego agentzia ba, beharko luke egin Urumeako arroetan hain zuzen ere ba, pizka geixo ba, asmatu, ez? Beti uste dut azken ueldetan ni behintzate hori ba, esperientzia hori du, beti uste dut iaia erdia asmatu dute. Esaten badute ba, 100 ba, 200. Esaten badute 50 ba, esaten dudan bezala. Hori eskatuko nukenik ba, Euskalmeti edo AEMETi, gero denon mesetako. Eskerrik asko. Iban? Bueno, nik esango nuke, batez ere azkeneko urteagoetan, zoritxarrez, 2011an gertatutako uolde larri horien ondorioz, ba, zorionez gauzak hobetu direla. Segurazki uraren inguruan badirudi erakundeen arteko elkarlana badagoela, eta zorionez gauzak hobera joan direla. Eta bueno, ba, segurazki gauzak oraindik hobetu daitezke, baina bide honean gaudela. Eskerrik asko, Javier. Bai, bueno, nik esan bezala iruditzen zait begiratu behar diogula arro osoari, oso garrantzitsua dela, erakundei eskatuko nieke lan hori egiteko, batez ere goiko partean egiten den kudeaketa eta mugitzea hori aldatzeko. Ur agentziakoi esango nieke esandakoa kontuan hartzeko, baino baita ere ez izateko horren nire ustez malguak diren bezala batzutan, konzesioekin eta egiten diren gauzekin, esaterako, bueno, gogoratzen ere, zentral hidroelektrikoekin eta bar, eta baitere eraikitzen, esate dute legea betearazten dutela, baino harresia jartzen, jartuten bezalaxe, pues horren gogorra izatea bestearekin. Ainarbekoei esango nieke alduten guztia egiteko inguruko lurrak erosteko,
edo behintzat kudeaketa bideratzeko, badaude formula ezberdinak, eta pixkat denoi alde egiteko populismoetatik. Eta kontuan hartzeko, bukatzeko, aldaketa klimatikoa etorkizunean iruditzen zaidalako, ez dela kontuan hartzen edo ez behar bezala. Eskerrik asko, Juan Carlos. Ba, nik esan, Donostian urume bat ukitzea 8 zuherria dela. Ibai hori biziri mantentzea ezinbestekoa dela. Eta beharrezkoa deula beraikin elkar bizitzea, potentzial badala, ez bakarrik ekologikoki edo perspektiba naturalistiko batetik, baiztea ere hiri bezala, asko eskintzen diogula, hiri jai eta eskini ezakegula. Nuk ez tagi populismoaren azatik aipatu zuen, ni populismoa eta pertsonaien beharra erantzutea diferentzia badakat, eozen aktuazio egiten bali madu kontutan hartu behar dugu gehiago sufritzen duten herritarrak eta sufritzen dute golde arriskua dagoelako, alare eozen aktuazio egiten bali madu Ibaian, nik uste behar dula parte hartuz bertan bizidienek eta beste eragilin gehienak, eta garrentasunez, nik uste tor, bueno, ainarbege ipatu ditu gozatzuk, eta hori inbea dela. Eta desde luego, bukatzeko. Nik uste badaudela ejemplo asko eta asko Europan, ba igual azkeneko hirurogei urtetan, ba inituzen aktuazio inituztela kontutan hartuta, sorte badala beraientzako hiri bat eukitzia. Beste leku batzuan igual ez da horrela egin, nik uste hemen ez da horrela egin, eta hoin, jasatzen egia egoera bat, ba agian beste politikatik izan bazan, azkeneko 4 urtetan, ba izango ez genuna. Oain dako daukaguna, eta ni populismoa ingabe, pertsonen bildurroi egunero bizitzeko arrisku horrekin, ba, desde luego lehen txitit. Eskerrik asko, Iñigo? Bueno, konklusio modura esan duzu, ez? Da, bueno, konklusio ondorio edo printzipioa, ez? Azken baten oreka bat bilatu bidogule, natura eta gizakiaren artean, eta gizakia eta naturaren artean, eta sentiberatasuna. Sentiberatasuna bai naturarekiko eta bai gizakiarekiko eta oreka hori lortu. Eta gero, zelan ez, ba, nik ordezkatzen dut erakunde publiko bat eta erakunde publiko horretatik sekulu baino argixea ikusten dutena da koordinazio bat egon bidala eragile guztiekin. Eragile guztiekin, ba, azken baten helburu zehatz eta on batzutara iristeko. Eskerrik asko eta Fernando. Bueno, ba, azken bi urte eta erditan egindan lanaren ondoren, guk uste dugu inoiz baino gertuago gaudela kolde arazoa konpontzetik, eta baikorrak garela ibaiaren etorkizunari begira. Eta guk uste dugu, apein arazo hau konpondu eta gero, ibaiaz gozatzeko aukera izango dugula, ingurumenaz gozatzeko, eta ikasteko.